egon aldixe Baigorrin egin eban, eta pasan urteko maaxatzin egin eban. 3 aste alkarren zeixan egin zen, bakotxak nahi bamurin alban antolatu herrixase batea. Eta nire esperientzixi oso aberazgarri izan da, azkanin esperientzixi barri bat da, alako egon aldixan normalin ez di emoten. Ez? 3 aste ukitxi bakarrik zeutzat idazteko eta herrixe zautzeko, da herrixan aldetik kriston harreri ukirot, danak eskuzabalik hartu nahi, gaina, herri txiki batea juna. Eta, karo, neunitxan pertsona barrixean, eta danak iraizteatik, danak guazen oso, oso zabalik, baten bat hartzeko herrixan, eta herrixe kanpoa erakusteko bai, ez? Nire ipuinan protagonisti maixan de, eta ere, Baigorriko neska gazte bat, kanpo orte mana irire ikastea eta biharrea, ez? Orduan, de belaunaldi aldaketi hauke gai morun, baina oinarri xera bizkat, gaurrengo bizitzeko dakauen bizi modu, ez? Bizkat errubera baten barrun bizi gazela, eta askotan igual ez duguela hausnartzen zer dan nahi roguena, ero ze erabaki nahi roguena hartu, ez? Errubera baten barrunga, eta segi ditzen dugu, orduan, de bizkat horretzen aukeran gaineko hausnarketa bat, ez? Denpora bat hartzi benetan ze nahi roen, eta benetan aukeratzi ze bizi modu nahi roen, horreaz lotute ze hogi bide nahi roen. Da bizkat, horretzen eskiketzen da hausnarketa prozeso bat. Egixera, hasiera baten gai orokorrak eskatzen da bela, ez dakizu ze herritxa bisalduko zatxuan. Eta nik aukeratu nodan izan zen, belaunaldi ezberdinetako emakumik batzi, eta emakume horrek euran hartin neuken desberdintxasunak baik, bardintxasunak oinarri hartute historia bat idazti. Da egixera, Baigorrira jan txanin, nire arreti asko detxu banela, ikusten eban lako lehenengo sektoreko jente guzti biharri nebana gaztizala. Eta igual, hamengo herrixetan betira, ez, hori gatazki belaunaldi aldaketa ikestala, eta han ikusten eban gauza normal bat zanela, egunerokotasunak elkarteman gauza bat. Eta hortixeik bideratze aukeratu nahan. Nitzat hasiera miskat diferent izan da, ez? Normaline gidoi gintzatik etorritxe literatura pasatik errespetu motestan. Baina egixera nahiku urte neizta esango, ez? Eta lehenengo bezirri borruk idazten eban, eta zean eban, ez da inoko zer nazen etxen. Baina, lehenengoko feedbacka jaso eban, esan eban, olako txarteu enu. Eta egixera, gaur adibidez ozta irakurrirot, eta ni pozik bat nago emaitzaz, eta azkanin nik uste doxerala lehenengo goziaz. Bai, bertan honi txan nik noan, elkarrizketak ero, informalak zin, baina elkarrizketa batzuk ukin itxu zen, neuk jorratu nahi neban gaxan inguruko gentiaz, ez? Egon itxan adibidez neska bateaz beste herri batetik etorritxak usana eta bertan negozio bat montabana. Gero bertako Arnotegiko familixa bateaz, familixa enpresa egituri zelan funtzionan jakitzeko. Gero honi txan euskera elkarteko neska bateaz, orokorrin egizera, jente gaztia ze honi txanela, bizkat nire gaxe horraxe enfokatagoan lako, ez, belaunaldi aldaketa, eta gero egunerokotasunin gentiaz neukan tratu, ez, azkanin, esan dut, honi txan barrixe, orduan, inok ezokan lotzaik urreatzeko galdetzaiaz eta negoanan, orduan, genti ezautzezu. Ongoxe aztin aurkezture, baina ondiokan ez daia liburu dendeta, eta momentu egizan da, harrera oso naukirau, 11 ipuin izan die baturi zenak, txartozpan egin, eta momentuz oso ezberdinak euran hartin, orduan nahiko aberatza horti partetik, eta uste dut jenti pozik aturela maitzaz, orduan, ondo. Nik uste dut Baigorrik emoztala leko bat, buelta etxeko, ez? Ez da, pixkate kuriosure zati, baina hasieratik eretxiaztan leko bat, zeo berez isakarren, bakotxak sentidun da, bero ez, baina niri hasiera baten erakargarri izten gaztan mendixeukan lako, euskalkixe oso politxakarrelako, baina hain sentiduna zen eroso, egon aldi zein jotenetik beste irubidarren jo buelta. Así que, buelta etxeko leko bat emozta. Egizena, Baigorrira ian itxanin, nahiko txoke izan zen nitzatez. Azkanin, gu ondarrutarrak izan da normalin arrebezeta gertean gazku bezazten gaberretan, da jentik igual ez gatxu ulertzen. Da ni ara ian itxan, da nik enoan ulertzen ondo aurri negoanak zerrezate ez. Egizera, egitxike, belarri xeetxen jungaztanela, baina egizera, kanputik bate ikusiko bagatxun, elkarrizketiak interesanti zinela ikusteko ondarrutar bat, eta baxena farreri naztatien, ez? Baina ondo junde orokorin.
Egixera, hasiera baten ezan da izan erabaki konziente bat, ez? Baina bai dauke zeharkako garrantzi bat euskerik nire lanin, azkanin baigorrin kokatuteran izte bat, eta baigorrin bi hizkuntzaraz egunerokotasunin alkarraz bixir izenak, ez? Eta igual batak presentixak esauke besti baino, eta nire izto izan, egixera euskeraz bizitzeko aukera bat etxen dela, ez? Eta azkanin bi hizkuntza alkarreaz bixir izen momentun baten aldeko aukeri etxezun momentun, bai dauke garrantzi bat, zure bizitzeko eri euskeraz etxi eta gisa mugan dan herri baten, ez? Ena ziur, noiz aiaten den liburuten da, nik ustot ongo astetik aurrea aukeri irala eskatzeko, liburutegi bakotxak eskatzeko aukeri aukela, eta gero aurkezpena dago kizonez, nik martxoan 13 dakate lehenengoko aurkezpena bertan herrixan izan dalako beti, baigorrin dakat, da gero apirin aztigarragan. Eta hortik aurrea, azarure bitxardin beste herri batzutan egon guri aurkezpenak udalbiltzan sartutera zen herrixetan, baina ondian zehaztu baitaz.